Euskararen egoera erabat aldatu zen gerra aurretik gerra ostera Elgoibarren. Gerra aurretikan, dana euskara, gaina gerra aurretikan, hamen pasana, bakarre pasa bar, hemen kastellanua, etortxakua, eta haren uniak eta entzeirik ez zaben euskaraz. Osea, euskaraz izetxia eta ba, libre genduken, lagun artia, eskolan da, alkargin izetxia. Naiz da, eskoli erderaz eman, gu libre gendun, euskaraz izetxia. Baina gero ez. Euskara erabiltzia debekatuta zegoen, baten baina gehiotan gogoen daukat ezaten zietan da Oi, chaval, habla en cristiano! Da eskolan ere, kalian euskara zetxen nire lakoan, juten nire gogoa eta meixuak. Liburuak, belonik ebinen txali buruak. I por qué eso, por haber hablado en euskara, en la calle? Orduan, anilio eta puñetia zabel. Euskia zentxe zain ari. Eta egaztun ez ari dutiaren, ba, errekan egoten izan amorrani harrapatzen da, errekan egu amaitzen zan ian, egoten izan eskolora. Ez nago, ez nago, nahi berbarik eta, nahi izan da. Eskolan hasi ginenean izugarrizko arazua izan zen. Nik ez nekien erdera, ni bezala inguruko guztiak, inork ezkenekien. Orduan, ba, ordu asko, pasatzen genituen belaumiko, besuak altxatuta, eta zigorrazko ba, gazteleraz ez hitz egiteagatik. Gero umiak hori da moduan hobitu ginen erderaz etxera kanpora erten daene. Eta lagun artien ere, pues, ja, euskaraz baino horrezak hasik itxerindu erderaz orduan. Eta konturatu barik, hasi ginen gure artean ere gazteleraz hitz egiten. Immigrazio ere importantea, gure geldetan, kanpoko jendia. Galegoak, ero andaluzak, eta bar. Immigrazioaren ondoren, mila behatzen da berrota marretik iruro gira euskera galdu egin zuen jente askok herrian. Kanpotarrei erru guztia bota beharrian, nik uste not, euskal zukaldeetan, gure zukaldeetan galtzen joan da, joan zan euskera. Euskera etzien esan, iritsi zen momentu bat ez zala transmititzen. Hori frankismoaren eragina izan zen. Poliki-poliki erdan mundu hori, erda hizkuntza hori gure etxien ere sartzen hasi zen. Euskalduna ginen, baina erderaz egiten zen. Zoritxarrez, hola zen. Baina zorionez, baziren euskararekin kezkatutako herritarrak. Dana erderia zen. Ta aitxa konturatu zen, ja, ni poliki, erderakada batzuk ere botatzen ebala, eta aditz batzuk ez nebala ondo esaten eta bestia. Tantzakan liburu bat, biso jartzen ginen bai baten, eta aitxa, hau ez da ondo esan da, hau hola esaten da, eta rarararara. Euskara zitze zen ere txian, baina karo, eskolara ziginan nian, ba, erabat erdalduna zan giroa, eta nire ama zanak ipintzen zaban frigorifiko gainean, ipintzen zaban itxulapiko bat, eta peseta bat erosnez gogoratzen noin txakurra hundiak eta txakur txikiak ere ezagutu genituen, baina dirua sartu behar izaten genuen, nire ama oso gogor jartzen zalako, euskera ezin behar genuen latzak. Berrogeita marreko hamarkadan, euskararen aldeko lehen mugimenduak hasi ziren. Pako Juaristi izan zen bultzatzaile nagusia esparru gehienetan. Bila behatzen dut berrotabar inguruan, no? Hasi ginen Bizkaitzin txinpartak ekarten, bestetik ondarrotek altzerkia, Pako Juaristi izan hemen argi bakarra, euskaltzale argi bakarra errexia mogitzen zela, Pako zan. Eta gu ebiltzen ginen satelitia, Pako de satelitia ginen lala itxen ebiltzen ginen berakin. Da, bera bitxartez, ikasegenduan euskerian zara. Gabi genian, lokal bat, Frente de Juventudes, eta usten dut hor, lokal bat zeridu zebela ere euskera erakusteko. Epini zaren euskerazko klaseak, epini zuen, mila behatzen dut, barrota amazai, amazosian. Eta zakoan izena akademia da lehenko bazka. Eta haintxe hasi nintzen ikasten, liburu batekin umande. Gramatikia, parroko ezan irakaslia, da beste apaiz bat, bi apaiz azizian irakasten. On Jose Juaristi Azkoitiarra alfabetatzeaz arduratzen zen, eta On Antonio San Pedro Eibartarra berriz euskalduntzeaz. Kutia zan, bospezeta, hirian, laroi kutak horretzen aban
eskuz, berreta bezortzi zen, ja itxi izan. Hori. Da pentsan edo lau lauen artean, gehu hastia klasiak ematen, nolesa zigen, euskeria ematen gaztiari. Hor, gau eskola egaten zen. Da hor egoten zian, Larrañaga plaintxi eta Feliz Parapan. Egoten zian, nik hor txego horatzen zut. Usten dut, Miren Vallejo eta ere egoten zala. Ni gero klaseak ematen itxuan, antxe kantuak eta zeboz ez dakizu. Kantuan tatxen gendun, liburu bat zegoen nola boga portadia eta Euskal Abestixak, aurrak ikasazute, eurak erakuzia, oso gero oso politxa zan. Iztegia goratzen ez, hitz batzuk ikasi genitunan, eta gero baitere idatzi egiten zan. Idazten zan, eumeen deia aldizkarirako. Eta konserbatzen dira, garai hartan guk idatzitakoak umeen deia liburukote baten aldizkaritxo bazan bai. Eta gero haiekin ba, liburua egin zuten. Umeak euskaraz egiteko jolaza zala pentsatzen duen euskara polizia eta zein jan mentira baten. Dari urten duen. Mentira, egun lagun da umeak egotek egin jan mentira egin dietan. Gogoratzen ditut irteerak, sarroatera, daukatara bauta. Euskal giroan umeak, Guazen bai, sarguete mendira, antxeni garoko degu bai, egun alai eder bat. 50ko hamarkada amaieran, Paco Juaristik euskarazko antzerkiak bultzatu zituen. Paco Juaristi Mirenen zenarra, arek esatzen, ara, euskara zen bihar dugu, amendik aurrera. Euskarazko antzerkiak. Eta, ekarri zeban bat, bai, lehengua. Aito nota biloa. Euskaraz egindako antzerki lehenengoa egin zen Algoibarren, eta esaten zen, toki askotan ordura arte ez dala antzerkirik an euskaraz zen ban. Hamin, papel txiki bera, zazpi urte dauzkan ez bai. Mintan biloa eta Paco zen aitona. Gero harrekin junginan, Eibarre esan bezala, eta lehenengoan esan jentere jun. Eta gero, handik denporatxora, Euskal zaindiak antolatu zituen euskarazko jaialdiak. Eta antzarki ere bazan. Eta berrez jugiare Eibarrera. Euskara gozia zegoen. Benetan gozia zegoen euskara entzuteko edo. Hori antolatu zegoenean, hola beteta. Zaloi guztia beteta. Eta obra horrekin ibili ginean, ba, bueno, Deban, Legazpin, Zumarragan, Eibarren eta Bilbon Arriak antzokian ere egin gendun. 1949ko abenduaren 6an, Elgoibarren ere egin zen euskal jaialdi bat. Euskaltzaindiak eta sortu berria zen Ongarri Kultura Elkarteak antolatuta. Gero, bintizan euskal jaialdi lanetxeko, zer bat, zentro kultural bat, Ongarri. Bilasanteren hitzaldiak eman zion hasiera ekitaldiari, eta dantzari, abeslari eta bertsolari ez gain, herriko antzezleak ere izan ziren. Bai, ekin zitun monologo batzueko zonak. Euskara lehiaketako sariak ere banatu ziren. Izan ere, 50ko eta 60ko hamarkadetan, Euskara lehiaketak egiten ziren Odeon antzokian. Konkursua, etxen zen, euskarazko konkursua, tantzauan, edo tribunal bat zentzu bat laitxin, Feliz Etxeberria, Paco Juaristi, eta galde, segun ze adin zakasun, amala urtekua, ba, galde batzuk, amarrekua beste hori, eta haitxa gainera, Feliz Etxeberria, blok bat zakanola, eta, bai pitzen, 6 urtera arte, ba, galdera oso, erretza, simplia, 6 sortzi, bixate, kuestionan isua, ez da izu, ze galdera egin, eta Felixi pasau zion hori ere erabiltzen zebe. 1960an, Euskal Ezkontza Zaharraren antzezpena egin zuten herri mailan, Euskal Kultura bultzatzearen. Ezkontza Zaharrak eta ere atara egin duzene, karro eta guztitxa. Ja 1948an abiatutako gau eskolak arazoak zituen lokalarekin. Eta 1960an Loritoneko lokala erosi zuten, San Francisco kaleko 24ean, bono salmentari esker lortutako diruarekin. Lokale ez geunkan, eta jute gina falakeko lokal batera. Baina, bet askotan, eure ezakuela bileria eta gehatzean kalia lumiakin. Eta horrela gabiltzela lokala beti
pentsatu duen lokal bat erostia. Erostia duen lokala. Eta estrategia duen lokala euki. Eta gabaz ordu eta itxiko bakarrik ez zela berezi. Normal ipin genduen ikastolia. Andere jo batekin, itziarra hori. Ta, neu hasi nintzen, eta bederatzi umekin. Neu ausarta kargu hartu nolako, baina ausarta gurasuek. Nere pekura lagazen, ba, hau eta beratzi ume. Ia bigarren urterako, ia berrogeia bazian. 1962ko maiatzaren bian zabaldu zituen ateak Elgoibarko ikastolak, 29 umerekin. Bigarren urterako, umeak gehitu zirenez, Jone Etxabe ere hasi zen Andereño lanean, eta atzetik etorri ziren Maria Isabel Mujika, Mari Juli Konde eta Nekane Iturbe. Ikastola etzenez legala, garrantzitsua izan zen Nekane Iturberen etorrera, irakasle titulua zuelako eta eskolaratze kartilak sinatu zitzakelako. Ni ba, beti inspektorien bilurretan, zeratik ezen, sei urte arte, egon zeikien erekin, titulu da hori paga ere, baina sei urtetik orakoan itxuan, eta esatzen ez torri nio no poden estar kon uste. Ikastolari laguntzeko asmoz, Elgoibarko Izarra Kultura Elkartea sortu zen 1963an. Ongarri Kultura Elkarteko kide ziren batzuek pentsatu zuten euskaraz bakarrik funtzionatuko zuen elkarte bat sortzea komeni zela. Organizazioak gauza guztiak erdaz, organizazioak ongarritxak, da nire nago konforme. Eta jolintzen horrela, zabin oso horrela, zanion, hau zabin, hau ez zile egola. Da ben, ezte sozietatea din bieda. Egin duen, Elu Erko Izarra sozietatea sortu genduan orduan. Da Elu Erko Izarra sortu genduan nian, sozioak, baina ugeritxo zian, mila sozioa gehiago, da kutia batzen, da kuta horrekin, umien eskolia batzen duen. Hasierako urteak gogorrak izan ziren ikastolarentzat, hainbat arrazoirengatik. Baliabide eta leku falta, ez egonkortasuna eta legaltasunik eza. Eta gero eskolan, gu hasi ginenean era hortara badana lau begikin begira, ez dute jolasa besterik ez dute egiten. Hori zen, jolasa besterik ez horrez dute ikasten, jolasa besterik ez dute egiten. Beste eskolakin konparatzen gintuen, eta bo, zegoorra izatezan, zegoorra. Pasatzen dena da, orduko guraso batzuk egin zuten apustua itxu-itxuan. Ez egiten zer gertatuko zen, baina behaldu zituzten umiak. Kain, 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 atea eskolako hiloi umekin, atea zabaldu eta guarda zigilean. Beste batzutan inspektoria. Ikastolak eta normalian zentro kultural eta zaudez. Eta orduan izteko amenazua zaudez. Da lokalak ezkentzeko, sozian anonimoa eta sortu gendu gure kai. Sozia anonimo bat, sozia anonimo horrekin, erosten gendu zen lokalak, eta pintzen duen ikastolia. Ba ez panele ikastolia izte mazaren lokalekin geu gelditzeko. Ikastolari eusteaz gain, umeak eskolatik kanpora ere euskaraz aritzeko burbuliak sortzea izan zen Elgoibarko Izarraren helburua hasieratik, eta horregatik eskolaz kanpoko hainbat ekintza antolatzen hasi ziren. Gauza guztiak euro egiten zituzten, bai euskal dantzak, edo gau eskolak, edo kursuak, edo zerbait, beti zegoen oso pilpilean. Elgoibarko Izarra izan zen, erabat, importantiena euskal mundurako. Ni umetan, nahiz eta kolegizioan egon, egon izan euskarazko klaseetara joaten, Loritoneko zera, ikastulea hasi zen tokia. Ba, 8 bat urtekin ego hasi ginen, hasi zen Elgoibarko Izarra elkartearen bitxartez edo, euskera pizka bat reforzatzeko ero, kinak eskolatik irten eta euskarazko izte gisa lantzearen eta euskal kantak abestearen eta hola. Poliki-poliki, eta ez nizu horatzen noiz, dantzataldea, umeen dantzataldea sortu zuten, da gugera lehengo dantzataldekoak. Gero, Elgoibarko Izarraren babesian egon zen Antonen aitak, Antonio Apiazu, txistua erakutitza bat. Ongarriko Luis Gurrutxaga eta Peli Uriguen izan ziren Elgoibarko Izarraren umeen dantza eskolako lehen irakasleak. Neskei Maria Isabel Mugerzak irakasten zien. Gerora, Elora dantza taldea sortu eta urte batzuetara, Isidor Solupek hartu zuen eskolaren ardura, eta Elorrako kideek egiten zituzten irakasle lanak.
Eta nik ikasitakoak gero hasien izan elorran eta erogarko izarrego mi erakusten. Da, dantza handik aparte, hasien izan gitarra erakusten, akordeoia, da txalaparta. Elorra dantza taldea Elgoibarko lehen dantza talde mistoa izan zen. Da, hortik hasien izan, iru eta iruan ustailan, Elorra sortzen. Da, izan ziren mutila lehenengo. Da, gero abenduan, gabonetan, nate bitxate unian, oitura zan neskatileak irtetzen zaben kalian, errezo kalian da, dantzan. Da, hori ere desagertzeko, eta horre zebiltzenak erakusten dabar, Maria Luisa Zubiaur eta Regina Arritak, ba, ia nik zerbait egin diteken, da hortik sortu zen ja Elorra. Urtarriletik aurrea, neskamuz bilak. 1950-tik, 1965-tera bitartean iraun zuen Eguberri egunean neskak dantzan irteteko ohitura horrek. Dantza egiteaz gain, abestu ere egiten zuten. On Jose Maria Agirre Baltzategi izan zen bultzatzailea. Egiten zen karroza bat, pintzen zen, San Jose, Ama Virginia eta Umia. Eta egiten zen dantzan herri zen zehar, guratzen ez ni plazan hartzai burutxuri begero eta jendiak ere kantatzen zuen. 1960ko hamarkada erdialdean, Euskal Jaia ospatu zen Elgoibarren. Eta Elgoibarko izarraren dantzataldeko umeak irten ziren dantzara. Elgoibarko izarra ere bere jaialdiak antolatzen hasi zen 1966-an. Elgoibarko izarran zako dirua batzeko jaialdiak antolatzen ziren, bat zakonena zanto neunekua, odeon antzokien. Eta antzerkiak, kantuak, eta gero, hori, dantzak, eta... Eta parte hartzen zuen herriko jendia, ba, txistua, dantza, baleta, ez dakizar. Eta nik usten detorra zigin jala abesten. Lurgabe taldea, lehenengo diskua euskeraz emakume batzuk lurgabe zian, iru, aurretikan bere luma lauzianean jaialdi horietan azaldutakoa dira. Zatorren, Lauren izenen, Begoña, Regina, bere Lu Luisa eta Ma Marisa, bere luma. Eta gero lurgabe. Lurgabe taldekoak 1968-1969 inguruan ibili ziren kantuan, hainbat lehiaketa eta jaialditan. Eta 1969-1969 lau kanta biltzen zituen diskoa grabatu zuten Zinsa disketxearekin. Hasieran zean hemengo kantak. Eta gero ba Eurovisioan eta Arasabana lehenengo premisoa Juanito San Martinek euskeratu eta euskeraz, eta bueno, ba, hola repertorizotxo batean genuen. Euskarazko antzerkiak egiten ere jarraitu zuten Elgoibartarrek 1960ko hamarkadan. Beste batean genuen euskeraz, etxeak aldaketa. Ta hori gainera izan zen, konkurso moduan, Hernanikuak antolatu zeben antzerki hori. Eta ber, zeineko onduen, ero. Eta gero beste bat, bai, gai dagonaren indarra, ero, zan. Ni monologuak initzuan monologua, da, euskeraz. Zela zuan, izkina motrikutu horreadore, eta ikontua zelako titulua, isa monologua beste. Da, herri askotan. Ikastolak arazoak izaten jarraitzen zuen 1970ko hamarkadan ere. Hau gehitzen hasi zanean, ba, gobernadoriak botasun zea bat, esaten zirre absoluto de esas eskolas clandestinas. Elgoibarren eta beste herrietan ikastolak federazio osatuta zuten, federazioa, Euskal Herriko federazioa, eta hori lehestatzeko modu bat egin zuten. Zerbaitek eiteko olako zerbait balimazan, elizak imiarzun. Montau zuten, eskolak, da, eskola parrokial. Lehenko gizena, Elgoibarko ikastola gukizuna, eskola parrokial San Bartolome. Eta horko direktore berezko, zuzenezko, zan parrokua. Bai, Juan Beristain izan zen parrokua.
zuzendari bezala agertzen zen, eta gero Carlos Agirre Garagarza. Lehenengoan 9 urtera arte egotezian ikastola. Eta mia gero pasatzean Pilarrera. Pilarren kartilea emate zioen, porque gu ikastolan ezin zan emankea kartilarik. Eta ja hori lortu zanean, en el 70 usten dut, lortu zala kartilea ematia. Eta ja dana gelditzu zian ikastola. Nik esaten dut hemen ba, arazo handiena igual izango zela, ba, andereño, maixu, euskaldunak zirenak tituloekin aurkitzea. Ez hiltzen ginen oso lar. Gurasoan mobidea, lokalak lortu, maizuak lortu, guraso berria sortu. Material gutxi zagoen zaioka, asko jota, pasate genitun orduak materiala sortzen. Geuke itzuli behar izaten genuen, materiala prestatu, multikopiaz atera, zabaldu. Idatziak. Etara multikopistakin, eta liburu hori pega horriz. Osa, ia esaten ari naiz, 10-15 urte beranduago. Elgoi beharko izarren, Adar Bazan ikastola, eta 1973an erabaki izan dimentsio handia hartzen ari zala, eta horrei struktura administratibo diferentien bat zitzaiola. 1973an ikastolak kooperatiba egitura hartu zuen, eta Pedro Miguel Urruzuno izena jarri zioten. Diru bilketa ugari egin zen sasoi horretan. Herriak asko lagundu zuen. Herri guztia ere ikastolaren alde, rifak, berbenak, ez dakizer da. Sema lan, sema taberna. Tabernia, sema diru ataratzeko jaietan, baina erosio jokarian oine, kutsa dauen lekuan eta, bueno, sema lekutan ez. Tombolian kantuan erregalua repartitzen dataneak, guen du. Zemat diru bildu da menola, hunda eskatu da. Aubixa aterpetxea ere urte horretan jarri zen martxan. Auzolanean berritu zuten. 1973an nire aitak Luis Bilbaokin sinatu zuen hitzarmena, orduan Elgoibarko Izarrako lehendakari zen, eta ikastolako umiak etortzeko, ez da. Gero, ikastolako umeen gurasoek egokitu zuten etxea. Montau gendun. Horako jende desente, konponketak egingo zutenak. Nik danotako jende eramata, beste bat erabatzen ez egiten gua, eta horrela. Eta gainera diru ateratzeko beste sisteman bat, kalez, astero, papel da kartuia bildu. Gio, saltzeko, eta horrekin diru ateratzeko. Egiten ziren 4 txanda, 12 egunekoak. Ekainaren atzenaldian hasi eta irailaren lehenengora arte, umeak uda garaia hemen euskeraz bizi izateko. Artian hemen herrian giro erdalduna zen, eta orduan 15 egun hau izan danauk kursokoak edo bikursotakoak elkarrekin euskal giroan bizitzia eta... Ikastolaren legeztatzearekin eraikin berri bat egiteko asmoa sortu zen. 1973ko kooperatiba izaera hartu zuenerako 550 ikasle zituen, eta gero eta nabariagoa zen ikastetxe bakar eta handi baten beharra. Legalizazioko kondizio bat zan, eskola berri bat jarri behar egin behar gendula. Konturatzen zera, Elgoibarren, toki mila tokietan gendula aulak. Zer noa jarraitzerik. Dano bat azakan zen terreno basuek tailar berrizia egiteko. Eta ze gertatu zen, autopistian trazauekin, terreno horrek egatu zian blokeuta. Ni hondekan lehen dakari nahuan dano baten, eta nahezako historikoa dan asamblea baten, proponidu nahuan terreno horrek ikastoliari donazia, unanimidad izan zen. Ikastolia lehenengo txakaban duta batian da bestian da zerian. Orduan dana leku batez sortu bia zala eta gainera ja, jende asko eskatzen zemia bihatzia eta orduan horre ingen duen berri berrexe eta edarra ingen duen kanpo futbolak inda da. Eraikin berria eraikitzeko lursailak usteaz gain, garrantzitsua izan zen dano bat lantegiak ikastolari hainbat arlotan emandako babesa. Gure babesa izan zen dano bat. Ze kooperatiba. Beti gendunan, eskua ematen ziguna laguntzeko prest. Ez enpresa bakarrik,
personalki jende asko zeulako era horretako jendia. Gure laguntzaile horietako bat Antxon Anton Etxeberria zan. Anton Etxeberria zan gure neusisa, gerentia eta grupoko direktoria ez. Eta aurra, ikastolan atzien aurra zegoen beti. Eta hiru eskabidiak itxeko gauzak ez. Estaduak jarri zituen laguntza batzuk eskola pribatuentzat lortzeko laguntzak. Ba horrekin, Anton Etxeberria eta neu bilok Madridera. Ministeriora. Lantegi barruan ere, lan mundua euskalduntzeko aleginak hasi zituzten zenbait kidek. Naiz eta euskara plana askoz geroago ezarri zen. Hiztegitxo bat ere kaleratu zuten 1976. Felix Etxeberria eta Isidor Solupe izan ziren hiztegiaren arduradunak. Euskarazko hitz teknikoak hitz batekin ez ginen konpontzen. Orduan esaten zena rektifikadorak, artesteko makinak. Da joan ginen Eibarrea, Juan San Martinena, esan zian, ik zuzena jokatzena, jarraitu izak horrela. 1973an, Etxepe lantegia sortu zuten Carmelo Bilbaok, Felix Etxeberriak eta Peli eta Xabier Uriguenek, eta estatutuetan bertan jaso zuten euskararen alde egiteko asmoa. Aitzindariak izan ziren lan mundua euskaratzen. Urtero diru bat egoten zen euskari laguntzeko. Albazan herri mailan. Albazan herri mailan, osea, orduan ikastoli bai aurruntze jaiota zauan. Baina Etxepe, por ejemplo, izan zen iniziatiba bat, fakturak eta anak euskeraz exigitzen zeben. Notak eta albaranak eta mila gauzak eta dana euskeraz. Bihatzen gino zen. Da gero, ez da esan bakarri hori, euskeraz haki behar zuten, gaztiek ere, sartzeko enpresan. Da jarri gen duen idazteko zera, konkurso bat. Ba, zizian pixkat euskera bultzatzen eta bueno, izan zian lehenengo enpresak hori izabena. Eta orduan atera zauen ba hori, Etxepe saria. Eta nik atera naman lehenengo premioa poesian, eta Asier Etxeberriak atera zauen lehenengo premioa prosan. Ikastolan bezala, irakasleak topatzeko arazoak izan zituzten gau eskoletan ere 70ko hamarkadan. Hori dela eta, ikastolako irakasleak aritu ziren gau eskoletan ere irakasle. 1974-75an, gau eskola profesionalizatzen hasi zen. Ikastolako maisua ziren garaiaretan, ni egon nintzen guztiak garaiaretan ikastola maisuak ziren. Alfonso, Andres, Antxon, ematen genduan hemen Elizan goian, eta gero ikastola berria egin zen, eta ikastola berrira pasau ginen. Eta gero horrek, baserritarrak erderaz irakurtzen zituela liburuak, eta hasi zian itzultzen liburuak animalixeri jaten emateko, eta hori, horrek itzultze zaben eskuz eta animakinan pasatzen ditu. Eta han baserritxarreri emate zioen kursillo moduko batzuek. Mugimendu handia zegoen 70ko hamarkadan. Hainbat talde sortu ziren Elizaren babespean, esaterako eskaut taldeak. Kultura arloan esanguratsua izan zen euskara taldea ere batzuen Juventud Elgoibarresa. Gero handikan paseo ginean ja Luises, garaiatan Congregación de Luises eta horren bueltan ba sortu zen Juventud Elgoibarresa. Aurre ere apaiz batek garaiatan Belloso izan zen apaiza pixkate horre ibilizana. Hasi ginen antolatzen liburu eta disko azoka, eta antzerkiak, azte kulturalak, tarte hortan jaialdiak, Urretxindorrak, Lupe, Leon eta Maurizia, albokalari horietanak, eta horri da ona. Eta ekartzen gendu, ba, Juanito San Martin, euskararen munguruan, euskal historia klasean bat, itzaldi matemateko, euskal literatura, eta bar, eta bar. Eta aldizkari bat, ateatzen zen, Diálogos para la Juventud, izena zauken, gehi ematar deraz, baina artikuluen bat beti azalten zen euskaraz. Horaz izan bizkat, Elgoibarko aldizkari bat bezala, lehenengo aldiz euskeraz idazten. Eta moradia galduta zauan, eta jurtu zuten, Juventud Elgoibarresan euskera taldean, berrezugatuko tamborada, baina euskeraz gainera, eta hasi ginen egite.
1963-tik 1966-ra bitartean antolatu zuten Juventud Elgoibarresa taldekoek Trinitate eguneko nagusien danborra da. Ondoren, Elgoibarko izarrak hartu zuen ardura. Trinitateetan, dantzariak eta berbenak ere izaten ziren. Eta Elgoibarko izarrarako, dirua ateratzeko Trinitateetako berbenak izate zian. Berbenetatik diru asko ateratzen zen. Jende asko jotzelako, eta boi batzuekin barra bat eta saltzen zen edar isa. Baina berbeni atezan, bai. Ba, urte baten estitxu egon zen. Eta, bai, arrakazta hundi isa. Jolien, egon zen. Koska, Akelarre, Egan, bai. Horiek, modan zeudenak, eta berbeneruak. Kanpoko taldez gain, 1964an sortu zen Koska talde Elgoibartarrak ere jotzen zuen Trinitateetako berbenetan. Koska, euskarazko rockaren lehen belaunaldiko taldea izan zen. Bi disko kaleratu zituen, lehena 1966an eta bigarrena 1969an. Ikastolan lanean zebile Antxon Aranburu maisuak egiten zizkiun letrak. Bakarra ginean, euskaraz zertu den kantatzen genuena rokean, bero beste batek rebindikatu zuen bera zala lehenengoa dikori soluzioa, nuen belaunaldi oso bat ginean, mugitzen ari ginenak eta kitxo. 1970-ko hamarkadako beste mugimendu handi bat Euskal Jaiena izan zen. Herririk herri antolatzen ziren. Urte batzuetan lagata egon ostean, Elgoibarren ere Euskal Jai eguna antolatzen hasi ziren berriz. Kriston montajia zan Euskal Jai bat egitea. Orduan ona etortzen ziren beste herri batzuetako dantzataldiak eta gero ba hemen jaialdixa eta egiten zan eta dantzak eta bueno, ba, Euskal Jaixa. Euskal Jaixetara urtetzen ginen nien, bai Barrera, Mutrikura, jatire beste resietara, claro, juten ginen, ba 20.000ekin ero. Talde mugatua zauan, bai. Zenbateruan, ze areri gero jaten etxietara juten zian umiak. Orduan esaten ziguten, bueno, ba, beste ume. Bai, eta gelditzen zian hemen pila, beste pila bat inora zian akuten. Darduan bat antolatzen gendun, herriko ume guzti, danak ateratzeko. Dantzan geundela, erakusten, dantza erakusten, ipini genitxun euskera etzeketen umeentzako eta dantzara apuntatzen zianago euskerako klaseak. Emate genitxun euskerako klaseak dantzara sartu horretikan. Momentu baten iritsi ginen, ba, San Bartolomeko jaixak zetozetela, eta aurrezku egiteko, sokadanta egiteko, ez dagoan talderik, elborra dezagertu zelako. Bai. Eta aurra dela eta, ba, juntan ginean batzuk, ba, sokadanta hau, ba, pixkate mantentzeko, orduan juntan ginean mutilak. Eta, ba, batzuek lehen ikan ziren eta jarraitzen zen izaten umien maixuak, umien dantza maixuak. Eta arduan, ba, taldea, bazenean, ba, pentsau gituen talde bat osatzea janeskekin. Ba, ineska eta mutila danak talde bezala. Eta ba, izateko pizkat guk nausiak ikasi dantza guk egiteko, eta gero umieri erakusteko dantza diferentiak. Eta horrela sortu zen pizkat idea horrekin. Osea, talde Ariz Dantza Taldea. Ariz Dantza Taldean gu izan ginen bigarren generazioa horrabait. Eta danak gauden ibilitza, umetan dantzataldian, Elgoibarko izarako dantzataldeko gehienak zean. Eta gero ibiltze ginen Ariz dantzataldian eta gero gaina monitore Elgoibarko izarran. 1971an, Ongarri Elkartekoak Olentzerorekin kalejiran irten zirenetik, debekatuta egon zen ohitura hori. Juventud Elgoibarresakoek berreskuratu zuten 1970-ko hamarkadan, eta Elgoibarko izarrak eman zion jarraipena. Urte baten, eh? Urte baten. El 61. Bai, el 61. 71. Da gero zeben lagatzen. Ja zeben lagatzen. Zab, baina hor... Zira prohibituta. Juventud Elgoibarresa zizan Olentzero hori ere bultzatzen. Lehenengo Olentzero horrek. Gabonetan, Olentzeroarekin irtetzen ginen kantuan, Juan Igartua, Elgoibartarra zan, eta zizan gure saioetara etortzen, bera asko mobitzen zen kanpoan, atzerrian eta talde bat, koro bat, abezbatza bat zeratu nahi zuela. Eta sortu zen Urruzunoren urte hurrena, eta Odeoian egin zen jaialdian parte hartu genuen, guk kantuan, eta Pako eta Miren Baiejo eta antzerki egin zuten Urruzunoren esketxe batzuk.
Orduan ingendun zen hiru esketozian, hiru. Akordatzen, diferentia ziala, zera, bat elizan da bestia. Urtarrilaren 17-28 bitartean, Pedro Miguel Urruzunoren omenezko hitzaldi, jaialdi eta erakusketak antolatu ziren. Haren heriotzaren 50. urteurrena zela eta. Herriko hainbat taldek parte hartu zuten. Naiz eta antolatzaile nagusiak Elgoibarko udala eta Ongarri elkarteak izan, Euskaltzaindiaren babesarekin. Euskaltzaindikoak egin zuten bilera bat eta Pedro Miguel Urruzunori buruzko liburutxo bat ere atera genuen. Ongarri Kultur Elkarteak kultur ekitaldi ugari antolatzen zituen, batzorde ezberdinen laguntzaz. Aire libreko pintura lehiaketak, marrazki lehiaketak, ikastaroak, hitzaldiak. Juanito San Martinena zan, titulua ez nahi zakordotzen, baina kartela erderaz. Baina letra txikisiakin, hola, la konferentzia zera en euskera. Gobierno zibileko baimena biartzen duen bestela, ez eben lagatzen. Gero San Bartolomietan, umien eguna. Eta dantza sueltoko lehiaketa ere Ongarrik antolatzea zaban. Umien egunean ja asaltzen da 70an ja tamborra da antolatzen Ongarrik. Karroza bat antolatzen zan eta musika aldetik ba Antonio Azpiazu zan zuzendarixea. Antonio Azpiazuk urtero euskarazko bi abesti irakasten zizkien danborradako umei. Bata, Gora Elgoibar zen. Bere anaia Isaaken musika eta hitzak zituena. Eta bestea, Elgoibar, Isaaken hitzak eta Ignacio Bereziartuaren musika zituena. Ongarrik antzerki batzordeare bazuen. Komisio hortako arduraduna Mari Ezenarro. Laguntza dia zan Manolo Rementeria. Manolo Rementeria. Besteak beste, bizia bizitruk antzezlana taularatu zuten Odeon antzokian. Eta gero parrokisian egin zan, Jesusen pasioari buruzko bi urtetan representazioa. Da hor, Juventuz Elgoibarreza eta jende hori ere on zan, da lehengo antzerki taldekuak Paco Juaristi eta Miren Baiejo eta horiek ere on zian, sartuta Kontxita Armendia eta... Gure kasuan hasi ginen, ba hori pasioa enekaldia egiten eleizan, ostegun eta ostiral santu egunean etxegen duen. Amaitze zianian ofizio guztiak, eleiza inoizan momitzen, tartez eginean guan zergeetzera, altarean. Eta gero zan genuen bat azarik, utxen beste bat, eta umientzako ingo dugu, eta guruntzazpian, Lurde Siriondoren antzerkia. Taupada sortu zen, ba, a ber, ni nengoela, ba, bueno, ba, buruntzazpian prestatzen, ba, Manolo Rementeriarekin eta Mari Ezenarrorekin eta antzerlana, ba, ezagutu nituen beste pertsona batzuk ere bertan, beste asmo batzuk nituen ere buruan, ero antzerkia beste modu batean ikusten nuen, ez behar bada ikusten nuen berein linea bizkatu bat klasikoa, ona, baina esan nahi dut, baina esan nire linea. Eta orduan, ba, bueno, ba, osatuko genuela, ingo genuela beste talde bat sortuko genuela. 1977an sortu zen Taupada antzerki taldea. Eta ordutik gaur egunera arte, euskarazko antzerki ugari egin izan dituzte. 1978an taularatu zuten Oihu Gorrak izan zen Taupadaren lehen antzezlana. Nobedadea zan herriko taldea eta kalean, eta plaza txikian ez da hola ikustea. Frankoren heriotzak, 1975ean, aldaketa nabarmenak ekarri zituen. Ikastolak hartutako indarrak eragina izan zuen Elgoibarko gainontzeko ikastetxeetan, eta pixkanaka euskara irakasten hasi ziren, irakasgai moduan. Elgoibar da herri txiki bat eta 4 eskola martxan. Pribatua, ikastola eta bi publika. Heltzen zen matrikula garaia eta geure kopurua gero eta txikiagoa zen. Orduan eskolan zegoen erronka bat. Nik gero Pilar ikastetan egon nintzen, han ere erderaz egiten genuen baino, azken urtean, eskoriazako apaiz bat zegoen, hermano Jose Luis edo zen, euskalduna zen bera, eta horrek
lortu intzuen, ez dakit nola, ordu bat euskeraz ematea. Ebote egin nuan euskera asignatura bezala. Hor, momentu batean, eskola publikoan, aterasan figura bat, idoneoak, ez, da hor, neretia, Itziar sartu zan hor. Irakasle euskaldun nahiko ez egoan, eskola publikotako, eta orduan onartu zuten, provisionalki, titulurik gabeko pertsonak, baina euskaldunak zirenak. Eta orduan, euskara klaseak ematen zituzten. Eta gero, neretiak, joan zan mekanikara, klaseak ematera. Hemen egon itza mekanikan, abiso ziren nahi banaban, ordu batzuk eta, bueno, baietz. Hemen liburu batzuek egin dira onantibia, onantibia ere egin itzan. Institututik deitu ninduten euskara emateko. Baina, ondik esan ofiziala? Hor, Elgoibarko Institutu gainera, suertia izan zuen, garaitzu horretan, hiru eta emeretzian sortu zen hemen artian ez Eusko Jaurlaritza, baizik eta Konseilu General, ez da gizar, horreko izan bat zuen, eta horrekin batera, hasi zen euskal ikuspuntutik eskolak eta institutuak montatzen. Hiru institutu jarri zituzten orduan eredu bezala euskal lineak bultzatzeko, bat Elgoibarko izan zen. Eta horren bidez aukera zegoen, ez bakarrik euskara emateko, baizik eta irakasle berriak zeudenak antzen zeuden, plaza eurena zeudelako, irakasle berriak ekartzerakoan danak euskaldunak izatea. Eta urte gutxitan Elgoibarko Institutuak ikastola baten martxa eta modua hartu zuen. Gaur ikastolan dan hasian D eredukoak, institutuan hasieran hiru ereduak zeuden. A, B eta D. Institutuan ikusi genduna ere gauza bera izan zen, ikastoletan hasieran ikusten gendun gauza bera material falta. Eta horretxek eraman ginduen guri, guk geuk, 1985ean, hemen Elgoibarren osatu genduen Elgoibarko euskara mintegia, ikusiaz, ez hemen baizik eta inun, ez zegoela materialik gehu hasi gintzen, zeginean testu gintzen. Pentsatu genuen, astero bilerak egin eta Elkar editorialekin liburuak ateratzea euskara eta literatura. Institutuetan erabiltzeko. Eta gure tankerara hasi ziren matematikakoak, historiakoak, eta bar. Euskalduntze prozesua antzekoa izan zen ikastola ez beste eskoletan. A eredutik, lehenengo pausua izan zen B eredua eskatzia. Hasi ginean, ja, gerra emoten ba, D eredua lortzeko. Eta azkenean onartu behar izan zuten, behintzat irakasleak, irakasle euskaldunak bidaltzeko. Ba, a ber, ez ziten naiz, ba, 1986an. Orduan horre suposatzen zuen, zeuden irakasleen artean, beste toki batera joan beharko zirela. Ni guraso bezala banengo, baina lankideak ere hor zeuden, eta konstienteak ginean, eta eurak baitxa, eta eredua sartu ahala, soberan egongo ginela. Eta oso tentsiuneak eta oso garai gogorra baita, ez? Pentsau, ba, 6-8 urte zian, EGB-en, gehi bi eskola urrean, ba, 10 urteko prozesua izan zen. Aurrezkuntza de eredua zen. Eta bestiak B. Tan euskeraz, baina, bueno, gero, matematika erderaz emoten zeben. Hemen hasi ginen nien euskara ematen administraritza alderrua, Elhuyarren materialakin hasi ginen euskarazko aharrian basaden Carlos Ansola. Horrek ematen zen matematika finanzierua, ni kontabilidad ematen nagan bezala. Eta horre ziren 5 urte, orduan joan ginen urtetik urtera. Hasi ginen preparatorio eta 5. erailago ginen. 1978-1979an, AEK sortu zen Euskal Herrian. Eta 1981ean berriz, Eusko Jaurlaritzak ABE sortu zuen. Garai horretan, aldaketa handiak etorri ziren Elgoibarko izarraren gau eskolarentzat. Zer norabide hartu erabaki behar izan zuen eta. Eta gero etorri zen, ez dakiz urte zen, 1980ean, 1989ean, etorri zen Bilbotik, Juan Mari Mendizabal, mendi. Eta are ja, karri zagoen AEK-ako
pues beste ikuspegi bat. AEKA sortu zen orduan indarrarekin eta esan zuen ba gau eskola hoe bihurtu behar ziala AEKako euskaltegiak. Bai etzera baki genuen eta AEKaren barruan edo funtzionatzen hasiko zala. Elgo beharko izarrakin adostu zuen da ziren klasiak egunero ematen. Guaz egin jan materialik ez egoen da koordinatzen materiala AEKakin. Eta gure koordinatzailea ero, pues, mendizan. Ia era berean, sortu zen ABE. Eta urte betera, hemen Elgoibarko udalak erabaki zaban, hemen ere udale euskaltegia jartzia. Ba, AEKan sartuko gina 82an ero, edo, bai, eta 83an sortu zen udale euskaltegia. Osa, horri izan zen, esaten dut dana, ia batera izan zen. Orduan ibili ziren danak. Hitz egiten dute euskaraz, hori da, bai. Hori da, danak, hori da. Euskaldundu dira. Hori da. Beste helburu batekin gaur egun goekin zerikusirik ez daukana jantia zetorren, integratzeko euskara, bai, hori da, ulertu bai. Hitz egiteko eta... Bai, ba, eta ikasten zuen jantia. Hori da. Urteetan atzera eginda, 1925an, Santageda eskean irteteko ohitura berreskuratu zuen German Uriguen etxegina bertsolariak. Urterik urte jardun zuen kopla kantari, 1980an erretiroa hartu zuen arte. Etxeginak berreskuratutako ohitura horrek bizirik dirau oraindik ere. Kontatzen duten ez da, bera ere entzunda, da inguruko hori entzunda, barrutia tabernan zeunden behin kuadrian, bera eta bere lagunak, eta bari, apustu erronka bat edo botazioen barrutian egon ikuste dut, ba, ez zabala botako hiru bertso, lau bertso edo, eta horren truke ardaua emango zuela edo. Kontatu zean, kantuan da kopla botatzen, ba diru ateratzen zutela eta baserritan dagoen zian kantuan, kopla kantuan eta diru bat lortu zuten, hori da nik uste dut. Hola hasi zian 80an ingendun omenaldi bat etxeginaren zera erretirua zala eta da omenaldi hartarako bertso jaialdi bat ospatu zen. Da gero ia Trinidadetan, Trinidad jaixetan urtero egiten zen. Da bururatu zitzaigun ba bertso eskola bat sortzia. Da ni prestatu nintzen berzo eskola hoi klasiak emateko. Ikasolete joaten ginen ustalian kursilioetara, eta urte batean aukeratu nahan bertzolaritza. Eta bueno, ba, kursilioak eman zigunaren bitxartez, Mikel Mendizabalen bitxartez, ba, eskoletan ematen hasiko zala, eskola arteko txapelketak egingo zirela, eta hor sartu nintzen pizkatxo bat. Ikastolan egiten zen lehiaketa bat, eta hortik gela bakoitzetik aukeratzen zian 4-5 ume, eta joaten ginean beste herri batetara. Da gero batzuk ume batzuk Elgoibarko izarrako bertso angelek antolatutako bertso eskolara joaten joan ziren. Hemengo arduraduna neu izan nintzen 80-90era. 10 urte egiten urtero egiten genuen umeen bertso saio bat herriko antzokian. Bertso etortzen ziren igual laskao txiki eta abar eta laskano eta beste batzuk etortzen ziren. Eta umeek ere euren saioa egiten zuten. Eta holaxe, itxekin duen urtero, etxen zan hori. Da gero ia instituzionalizatu egin zan hori, da urtero dago bertso jaialdi bat, Elgoibarko izarrak antolatzen duena. Da gero lehiaketak egin ziren, bertso paper lehiaketak, eta saria banatzen ziren, jaialdi horretan, eta... Elgoibarko izarrak 80ko hamarkadan aurrera eraman zituen ekimenen artean, motivazioa sustatzeko ekintzak eta 1987-tik 1991-ra iraun zuen Txitxili Bakio aldizkaria ere aipatu behar dira. Helburua zen herrixan aldizkari bat edo revista bat azaltzea, baina euskeraz. Nahi izan genuen motivazio zerbait egitega. Ta orduan etxe genitun bineta batzuk, konbik batetan, batzuk. Banatzen zianak etxez etxe, eta dana zian euskeraz egiteko. Ba, lehen hitza euskeraz eta egoera desberdinak, ez? 1980ko hamarkadan, aldaketa handiak iritsi ziren Elgoibarko udalera ere. 1979-tik aurrera, euskara eskolak eman zitzaizkien zenbait udal langileri. Pare bat talde izutela, euskalduntze eta alfabetatzeko taldeak, eta goizeko 8:00 udaletxera joten itzan klaseak emateraz. Eta zin itzan funtzionarioekin, eman zidaten itzulpen batzuk egiteko, ofizialki atera behar zirenak, beste
euskeraz zetozen idatziak ere gazteleraz ipitzeko, eta abar eta barra, hola hasi nintzen. Era horretan, Elgoibarko udaleko lehen itzultzailea izan zen Maritxu Loiola, 1982. Urte horietan, euskara gaiak kultura batzordean aztertzen ziren, eta lan handia egin zen kultura bultzatzen ere. Itzulpenak egingo ja, baina hemen beste gauza batzuk ere egin behar dira. Kultura bultzatu behar da. Udala, euskara normalizatzeko urratsak ematen hasi zen pixkanaka. 1984an, euskararen eguna ere antolatu zen. Euskararen eguna antolatu genuen. Eta, bueno, pentsatze genuen, ja, dana, horrekin dana inda zegoela. Eta orduan gotzon garate, eta bar, hoien itzaldiak, eta euskararen egoera, unibertsitatean orduan, ja, euskara pixka eta sartzen hasi zen. Eta, bueno, ba, nire ustez, itzaldi horiek jendea motibatu egiten zutela. 1987an euskararen normalkuntzarako batzordea sortu zen. Eta 1988an Kristina Zuatzubizkar hasi zen udalean, euskara dinamizatzaile lanean. 1987an estraineko jarri gendula, eta kao, orduan idazkari ere itxen zaban udaletxeko itzultzaileak Maritxu Loiola. Ezinbestekoa zen euskara batzorde bat egotea. Ezinbestekoa, ze kulturak bai arlo batzuk betetzen zituen, jaiak eta bar, ekintza puntual batzuk ere bai euskarazkoak, baina hori guzti hori bultzatzeko euskara batzorde bat behartzen. Zehose behartan ez, da orduan jarri zen teknikari bat, ez, euskarako teknikari bat. Udala euskalduntzeko plana prestatzea izan zen lehenengo eginkizuna. Aldi berean, herriko espardu ezberdinetan ekintzak antolatzen hasi zen udala, euskara sustatzeko asmoz. Euskararen egoera zein zen jakiteko eta lehentasunezko arloak izendatzeko, azterketa soziolinguistikoa eskatu zitzaion SIADEKori. Etzegigun zer zauen Elgoibarren euskara mailan zer bihartzen, ez? Euskara bihartzela bai baina. Nun ze mailatan genuen, ez? Orduan eskatu genuen estudio bat, hori soziolinguistikoa, aberze nun jartzen geran, ez? Da ze bihardan, da ze pausoman bihardan, da horre gauza. Antzerki gintzari dagokionez, taupada antzerki taldeak lanean jarraitu zuen 80ko hamarkadan ere. Sei antzerki obra prestatu eta taularatu zituzten hamarkada horretan, denak euskeraz. Liliput obra, Bernardo Atxagak idatzi zuen taupada antzerki taldearentzat. Bernardo esan zigun, idatziko dizuenik antzerlan bat. Eta berak idatzi zigun Liliput, guretzat. Eta gainera, Lagasun Zabalik. Nik uste duia ikusi zuela nolakoa geran, eta orduan izan zuen berak. Bueno, amendakazute, eta gero, kendu ipine nahi duzuten bezala. Eta gero estrenatu genuenean, Kapitol orain herriko antzokia dena, etorri izan, bera, ikustera. 1986an, taldeko kide batzuek taupada utzi eta ekekei antzerki taldea sortu zuten. Baliatu zen momentu bat, nahi gendula beste modu bateko antzerki egin, eta erabaki gendun banatzia. 1988an, taularatu zuten, ni naiz kapitain pilotu, euren lehen obra. Ekekei antzerki taldeak antzestu izan dituen lan guztien antzera, hau ere taldekideek beraiek pentsatu, idatzi eta prestatutakoa. Hasi ginen hori gidoi bat prestatzen eta Mikel hasi zen pixkat idazten, da gero danon artean nola izango zen pixkat antzerki hori. Aurkeztu gendun hori Azpeitiko lehiaketa lehenengo sari atera gendun. Hilabete lehen hau edo aurre estreno bat edo egin gendun Elgoibarko gaztetxean. Elgoibarko gaztetxea orduan zauan Malan. 80ko hamarkadako herri mugimenduak garrantzitsuak izan ziren. Gazte asanbladak, talde antimilitaristak, gazteek bideo ofizialetik jasotako informazioari aurre egiteko modua bilatu zuten, fantzine edo irrati libreen bidez. Elgoibarrenaino ere iritsi zen mugimendu hori, eta 1984an zazpiki irrati librea jarri zuten martxan. 1986an berriz, gaztetxea. Eta bitartean Elgoibarren egon zen mugimendu kultura handia egia esan da,
Eta, nola izan zen, baina erabaki genuen edo okurritu zitzaigun irrati libre bat irikitzea, ez? Eta irrati libre horren nolabait pertsona oso referente eta bera izan zen lidergo haundia eramantzuna izan zen ja gurekin ez dagoen Koldo Aramburu. Irratzaioak eta euskera zeitzen zutuzten bazenden batzuk. Nire interesak eta kartzen ditu programa hori gaztelaniaz egiten nuen. Baina gero umiekin hasi nintzen, larun bat goizetan umiekin, eta orduan umiekin ja hasi nintzen euskeraz. Gaztetxian ba, jende desberdina ibiltze zen, noski. Giro oso politxa zauan eta movimentu handia zauan. Antolatzen zian gauza asko, antolatzen zian ekintza kulturalak, kontzertuak eta... Goatzen dut, AEKak, Afonso Eugi eta Amaia, tartean zegoelarik, eta egin genuen enkesta bat, bilera baten. Eta nun, denon harridurarako, enkestak zioen bezala erdia euskara menperatzen zuela. Eta beste erdia, ba bueno, ulertu bai hitz egin ez, baina nola baiteko uztarketa bat zegoen horre euskara gaia. Gu, ba, AEKaren ekimenez, ohartu ginen, gu, oza, normalan ikusten ez genuena, Gaztetxea irekia zen. Irekia zaten nahi dut, porque insumizuak ere han jardun zuten. Eta insumizuaren kopuru handi bat euskalduna zen. Eta horrek ere nolabait, guretzako izan zen, itur importante bat, euskeraz jardutea, bilera baten, angun denuentzat, oza, mezu bat, mezularia zen. Eta hor, transmisio bat egon zen. Mendi tontorrez koroaturik, morkaikon zutik gurutza, zelai honetan, ibai ertzetan, Elgoi barrek du bizitza, gure txokoa maite gozoa, goraltzen zaitu bihotzak. Basetxe txurilak edo nun ageri zei aldeko baieretan. Kalez luzea plaza zeder txukuna eliztorre dotoreaz. Lanean trebe hitzetan leialak garbik ementxu jokatuz, jainkoaren tagizalegeak zintzoki betetzen ditu, Elgoi bartarrak beti dirade, ondo hartuak edo nun. Haupa Elgoi bar!